Kaixo, egoera berezia ariko alzarte zuek bizitzen egunda aste hauetan, koronavirusak eraginda, eta gu ere bai. Egoera horrek behartu baitu bi ezoiko neurri hartzera. Lehenengoaren helburua da gure lankideen osasun egoera bermatzea eta osasun kalitatea bermatzea, eta bigarrena berria kaleratzen zaitzea, bai digitalean eta bai paperen. Lehenengoari dagokionez, gure lankideen zati handi bat, gero eta handiago izango dena etxetik arituko da lanean, esan dudan bezala haien osasun egoera bermatzeko, eta bigarrenari dagokionez, guztituko dugu lanean, erradiazio zentraletik edo norbera bere etxetik, zuen gustoko eta zuen albiste beharrak, zuen informazio beharrak asetuko dituen produktu bat egiten, bai digitalean eta bai paperen. Esan gabe doa aurreneko un hauetan da aurrengo astetan, segun zenbat irauten duen koronavirusak, oso zentratuta dagoela informazioa koronavirusak eragindako guztian, da bere ondorio guztiekin, bai Euskal Herrian, da bai Euskal Herritik kanpo, hori aldetetik, baino jakin dezazuen, herrian, bestelako herrialdetan, bestelako sekzio zeituko dutela lanean, nahiz eta egia esan agendazko txikitu zegoen, baina bueno, irudimenari eraginez, seguro lortuko du gure langileen da gure lankideen lan paregabearekin, lan ordain ezerinekin, daien konpromisoarekin, eta gero zuen babesarekin, seguro lortuko duela zuen gustoko produktu bat egitea. Kontutan hartuta gainera, zoritxarrez etxean ordu gehiago pasabarko ditugula denok, eta demora gehiago izango zuela berria bai digitalea eta bai paperezkoa irakurtzeko. Eskerrik asko zuen babesarengatik.